begietan, enetzat ditaikela diot egietan, saririk ederrena, sari guztietan. Liburu hau atzekin, estututakoan, zirrada bat senditu, dut bihotz ondoan, naiz zure egilea, gure gandik joan, hark agindu ziguna, dut orain gogoan, ez zara ustelduko armairu zokoan. Ez zara ustelduko armairu zokoan. Neurekin eraman nahi, zintuzket gaur bertan, naiztazu irakurriz, maiz jarri penetan, kez beltzatuko zira, nere eskuetan, zure gilearentzat, hau daune honetan, saririk ederrena, sari guzietan. Saririk ederrena, sari guzietan. Liburu berde batean, odolaren mintzoa utzi zuen Salvadorrek. Liburua eskuartean erabili zuen Xabier Euskitzek. Hala ere, bertsolaritza bizitzeko modu bakarra aldago. Oso argi utzi nahi dut, niretzat bertsolaritza inoiz bizi izan dudan gauzarik ederrena izan dela. Nik poz hartzen dut, oraindik ere bertsolariak plazaz plaza horreten gabe dabiltzala ikusten dudanean, eta poz hartzen dut, poz ikaragarri hartzen dut, geure semea oraintxe bete ditu 12 urte, eta gaur egungo 21. mendeko nerabe bati, oraindik kasik nerabe ere ezten bati mundu hori hain erakargarri gertatzeak poza handia ematen dit.